Kaixo lagunok, foro sozialaren topaketa hau, baliatu nahi dugu Euskal Preso Politikoen kolektiboaren besarkaderik sendo eta goxoen igortzeko, eta gure hitza ere zuei elarazteko. Militante gisa, gure nahi alitzateke bertan egotea, zuekin bat eginda ez da eta ondorioetan parte hartzea. Elkarrekin egoteko ezintasun hau gainditzeko, modu eta bideak jarri behar direla uste dugu. Zuekin dugun harremana, lehentasunezkoa eta urbila izan dadin argi baitugu, aurrera egiteko zuekin hartu eman zuzenak izatea ezinbestekoa dela. Sei urte igaro dira, haieteko adierazpena gauzatu zenetik, eta denbora honetan, gertaira ugari ezagutu ditugu. Ekimen horrek, egoera berri bat plazaratu zuen gure herrian. Etak, borroka armatua behinbetiko ustea iragartzearekin batera, baldintza berriak ireki ziren katazka politikoari konponbide emateko, bide demokratiko eta indarkeriari gabeko batetik garbi ikusi zen, herri honi zor zaion prozesu berri hau garatzeko beharrezkoa zela alde guztien borondatea. Bakea, elkarbizitza eta konponketa politikoa guztion ardura baita. Laster konturatu ginen ordea, estatuek, Espainiarrak batez ere, oztopoak jarriko zizkiola. Gatazkaren ondorioen aferan blokeo ezarriz. Blokeo hau apurtu nahian, EPPKak iritzi zion ezinbestekoa dela euskal gizartearekin lotura eta harreman estua lantzea. Testo inguru horretan hasi zen gure kolektiboa foro sozialarekin harremanetan, guztion artean kaleak usteko helburuarekin bide horri bat osatu nahian. Artu eman hoien emaitza izan zen, kolektiboak 2013ko abenduan argitaratutako agiria. Dokumentu horretan agertzen ziren zehaztasunak sozializatzeko eta gauzatzeko orduan, Estatu Espainiarrak sekulako zartada errepresiboak bultzatu zituen. Ondorioz, bai foro sozialaren ekarpenak eta bai kolektiboaren dokumentuaren potentzialitatea haulduta geratu ziren. 2000 ko dokumentuaren garapena Euskal Gizarteak lagunduta garatu behar baitzen. Hori gertatu zenetik, iru urte luze igaro dira. Denbora horretan, ez gara geldi egon, eta berriro, foro sozialak bere urratxetan aurrera egiteko baldintzak sortu dira, eta kolektiboak ere, bere barne eztabaidari ekin dio eta horriko diren erronkei modu sendo eta eraginkorrean aurre nola egin erabakitzeko. Kartzelak usteko bide horri bat zehazteko unealdu da. Bakoitzak, bere esparru partikularretik ekarpen eraikitzaileak eginez. Bide horria hau osatzeko, akordio transbertsal eta bateratzaileak lortzea behar beharrezkoa da. Eta akordioien subjetu nagusia Euskal Gizartea izan behar da. Iritsi da ordua, aurreko ziklo politikoari, itxiera sendo, egonkor eta denokon hartua emateko ahaleginak eta bi egin behar ditugu, gure seme alabei, Euskal Herri baketsu, adiskidetsu eta justu bat eskaintzeko. Bidea asmatu behar dugu, hau guztia egiteko, Euskal Herriaren etorkizuna dagoelako jokoan. EPPKak Euskal Gizartearekin, indar politikoekin, sindikatuekin, eragile sozial desberdinekin eta Euskal Instituzioekin bide hau egiteko gure prestutasuna azaldu nahi du. Gure herrian, bakea eta elkarbizitza erekitzea guztion ardura da. Prozesu hau, sendoa, sinezgarria eta iraunkorrea izateko, presori gabeko euskal herri bat behar dugu. Euskal preso politikoen kolektiboak bidea hau jorratzeko bere konpromiso sendoa agertzen du. Amaitzeko, zintzo esan nahi dugu, EPPK oso posten dela foro soziala berriro, urratsak ematen ikusteaz. Estatuen orain arteko blokea arduragabe hori gainditzeko aleginean. Foro sozialak, kasu honetan, Euskal gizartearen sentsibilitate ugari jasotzen du. Eta prozesuanetan, Euskal gizarteak izan behar du eragile kolektibo nagusia. Gaurkoz besterik gabe, jaso ezazue hor bildu guztiok, gure agur eta besarkadarik beroena.